herrian bizi izan dugun konfrontazio armatuaren ondorioz pertsona gehiegi. Gure geografian mota askotako indarkeriak egon dira, min eta sufrimendu handia sortuz. Zorionez, indarkeriaren biktima batzuk aitortuak izan dira, eta hala nazioarteko legediak nola estatuko, naiz autonomia erkidegoetako legeek ematen dizkieten eskubideak erabili ahal izan dituzte. Estatuaren aparatuek erabilitako indarkerien biktimak, ordea, orain dela hiru urtera arte existitu ere ez ziren egiten. Euskal instituzioetatik urrat txiki baina garrantzitsuak egin dira norabide horretan. Hala ere, oraindik bide luzea egin beharko da gatazkaren testuinguruan erabilitako indarkeriaren biktima guztiak aitortuak izan daitezen eta legeak ematen dizkien eskubideak erabili ahal ditzaten. Poliziaren indarkeriaren biktimez ari gara. Espetxe politikaren, errepide kontrolen, eskuin muturraren, gerra zikinaren, torturaren, hiltzeko asmoz tiro egitearen edo sakabanen gertatutakoaren egia itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dago oraindik. Kasu horietako batzoi buruz, abian jarri ziren ikerketa bakanek ibilbide judizia laburra edo gora beraz beteta izan zuten, eta ezinezkoa izan zen gertatutakoaren egia jakitea. Kasu batzuetan, froga perizialak ere desagertu ziren. Eusko Jaurlaritzak giza eskubideen urraketei buruzko oinarrizko txostena aurkeztu zuenean, esan genuen bezala, pozgarritzat jotzen dugu ordura arte kontuan hartzen ez diren, elementu berriak sartu izana. Oso nabariak eta irmoak direnez, elementu horiek desmontatu egin dute, azken mende erdian gertatu denari buruzko tesi ofiziala. Hala, esaterako, estatuak eta segurtasun indarrek bizitzeko eskubidea urratu duten kasuak jaso dira. Hala ere txostenak berak dio osatu gabea dela, eta kasu askotan ikerketekin jarraitu behar dela, eta egiari zor fundaziotik bertsio ofizialen kutsa iruna ere irekitzeko eskatu dugu. Atara zen komandante bat, komandante normal kilekitio, ofizial edo zu ofizial izan zen mando daukala, baina komandante etorri zen logikamente Bilbotik, eta izan zidan. Efectivamente, hay dos cadáveres en el piso, pero no se preocupe porque va a venir un médico militar. Es jurisdicción militar. Bueno, baina gero, arratsaldeko iruten dietan, gutxi gora bera telefonos ditu zidaten. Eta esan, don Juan, que no viene el médico militar y tiene que hacer el certificado, le va a acompañar el doctor Salinas. Kuartelillo da joan nintzen, nire kotxean zetan Isidro hartu, eta azken momento esan ziguten, va a ir con ustedes este señor por si necesitan algo, paisanos jantxita. Orduan nik esan behar dizut, lehenengo levantamiento de cadáver, gero autopsia, eta hirugarren ikerketa, da? Orduan levantamiento de cadáver, joan nintzen, Isidro eta bi, bueno, irurok, hori paisan horregaz. Etxe bizitzako batea, zu badakizue berre egiten dute etxea, da? 36 etenderia, baina, bueno, etxe bizitzako batea, erabat apurtuta zede tiroz, eh? Eta pasillo sartu, ezkerretara, tenderiako gelara, eta eskumatara, beko kaleko gelara. Joan gintzen ezkretara, gela zarreran zeuden mai txiki bat, metro eta hogei bider laro hori zentimetroko, eta gainean bat zeuden temporizadores, erlojoen, metxak eta horrek talak. Eta paisanok esan zigun, son para preparar explosivos. Vale. Gero, mai horretan eta balkoi erdietan, lurran, zenki zuen, bueno, zenki izan zen, zenki zuen. Hori, ahoz gora, oinez balkoi ondoan eta burua mai ondoan, ezta? Eta urtero joan zarete, ospatzen,
ospatzen, horritzen, ez ahazte korri honetan, zer gertatu diren. Beraz, oso urdien agotiru di, atzo bertan gertatu zera. Zatago, eta mi esker. Bueno, ni Euskal Zabiekoa nintzen gara hartan, eta zarotzen zen Euskal Artista, hau txikina, izan jortan. Eta larun baten ebile ginen, ba, aurrak, fin, ospatzen, pegazo jantzita, eta ba, ba, etxera joan ginen, eta goizan goiz, ba, Euskal Zabiko taldekide bat etxera etorri zan, zanaz, ba, elkartu egin barkera ja, ote inguruko dantzari gana zegozien, ba, lekeition bi gazteen erai dituztela, in dituztela. Dura, mila jarri zan godu eta ba, lasai, ba. Bildu ginen, eta egunkarian, kar, argazkia, eta, karo, zerra nire, norberia, peinera ez duguna nire gurea izatea, ez? Eta, claro, hitz egiten ginen, zaten du, bueno, zer, festa bertan bera utziko dugu, eta barra, ginen hitz egiten horta, ordurako gobernadorian abizua zegoen, zarotzen, festa egin egin behar da. Eta gogun, dituta ginen horta. Eta argazki ikusian, ba, logratzen nintzen, ba, txela asko, dugun ginela bereiekin, eta nola jardun ginen, ba, bueno, rombetan da, ba, jolin, izena batikan. Eta hori zaten, ojo, ba, gurea da, edo bestea da, oza, beste zarotzen bada. Zaurrekin nahi zen, bueno, zuek edo ekin ditu da, ni etxera noa, bezpada ere, eta ama nola urduri eta gelitu da, ba. Eta etxera ninduala, bat eritu zidan, izaskun, eta nero reakzio izan duzen, buelta eman zan, ez da gurea, oiuk, ez da gurea eta, ba. Deitu zio da beste, komendo kide bate, ba, bai, gurea zela. Orduan, ba, bueno, ba, etxera joan, esan da barra, bueno, ba, ja, organizatzen hasi ginen, herriko hainbat jendekin, eta ez esan bat, neurekoak, eta dena, ba, bueno, talde bat osatu ginen, eta bueno, ba, honi atorri ginen. Eta gogoratzen ez, honi atorri ginen, ikan, nola plazan, kal, itxita zegoen dena, eta zen dutena, etxeri eta horke hori maten zuen bat otxo, ba. Eta ibili ginen azaldean bestean, bestean, eta tristea da, zeudela, ja, lurperatuta. Lurperatuta zeuden. Dena bat zeudez, josita, eta ba. Claro, aizpa, pili, gelditu zen etxean, ordu zegoelako, eta, claro, lekusten zuen, ba, bueno, ba, jake gurea da ziurakigu, ba, gorpen karko esot, aberre medikan, deitzen diguten. Eta begira gu nola jakin genuen berroia etxean, osatu horren, bea kontatuko izue, anegoetari. Bueno, egon gian. Itxian, nenden, aizpa zan zanta bideo, perpatzen, armatu betu, komedorekoak, alfumar jarri, eta ekarreko zuela, ja, teguria zan da. Hortan, ba, arratzalde gero horretan, etzuen zerrarrea bexatzen zerraz, eta atia gozuen. Josuen atia, eta arte ditzani, eta bigoan bazen. Eta esan ziren, familiares de Benito Mujica, si, zui la hermana, pues, que se presenten en el cuartel. Eta hori zan dion, que es el nuestro? Ah, no sabemos nada. Bueno, hori zan behaki, eta hori nintzen, aurreneko bizkaik joan nintzen, eta hori nintzen, gara zebil, zautzen dana haintzizun behak, txarri mutu hori ditzen zuen, naskarri bat. Eta hori dut, ba, eakutxizian, argazkilea eakutxizian. Eta argazkilea eakutxizian, etxan gordi antzean, garriz gora erropi gabe, eta hemen txizakan bada, hemen txizakan. Eta santzian, que es? El nuestro? Sí, es el nuestro. Menudo asesino, menudo demonio. Ojalá esté en los infiernos. Y vaya peso que os habéis quitado encima, quitando un asesino de casa. Holako, baina, kristonak esan txizkian. Claro, ni isili genitu nitzan, porque pentsatzen un, kristo bedurra gendu un orduntan, no? Ba, zehoz esate banu, ba, etzuela karriko itxea. Eta, ez behar, alde inun handikan, eta itxea idatu, eta alabezen, ba, guria den, guria den. Eta, alaxen, eta, gero, ba, asaldu zian hauek, zazpitardi, sortxera galden, gabien. Ja, eta zer, bai, enterratuta. Amarretako ja, enterratuta. Zerdela. Osea, guk, niorrez denun ikusi. Ez gorkutsi, terzeraz. Ja, bakarra, ez dena ikusi. Tau egin. Guk ez, ezkez, eta gero, ba, hoxe. Doktor Leinan, ez dezeraz. Ezkarrik asko da. Muy pocos, porque igual que entonces no se aclara nada,
nada. No se ha aclarado nada y seguimos igual. A nuestros hermanos los mataron con el franquismo, en el 72, la Guardia Civil de Franco. Luego vino la de que estiró la pata el dictador, el supuesto, la supuesta democracia. Seguimos igual, ¿eh? A Izaskun y la familia los identifica, le identificaron de muy mala manera, y al mío no le identificaron de ninguna, ¿eh? El único dato que recibimos es que era un chico muy humilde. Y a nosotros nos vino de Iparralde, pues así Radio Makuto, de palabra, de persona en persona, palabra, que era Mikel, ¿eh? Y anduvimos peregrinando, no pudimos tener reconocimiento de nadie de que eran los nuestros, identificar de ninguna parte, no tenemos aún el certificado de defunción. Y bueno, y seguimos en las mismas después de 43 años. Mi madre y el otro hermano ya han fallecido, estoy yo, y seguiré tratando de que haya un reconocimiento o una verdad, un reconocimiento de cómo aquellos guardias civiles franquistas asesinaron a nuestros familiares. Yo poco más quiero decir. Esto resulta doloroso. No se olvida nunca. No, como dice Izaskun y como decía mi ama, nosotros qué vamos a perdonar si nadie nos ha pedido nunca perdón. Y pues ya va siendo tiempo de que haya paz para todos. Y a mí no me importaría, pues no lo sé, ceder un poco, seguir rumiando, pero yo también necesito verdad, mi familia necesita verdad. Yo tengo que transmitirle a mi sobrina, que no había nacido siquiera, lo que nos pasó, lo que pasó en aquella época y lo que pasó a mucha más gente. Y yo sobre todo quiero deciros algo que para mí es importante, que no hay palabras en euskera y en herreras con las que yo pueda expresar mi agradecimiento al pueblo de Lequeitio, que nos dio acogimiento, solidaridad, amor. Por eso decidimos dejarle aquí con el pueblo de Lequeitio, que nos pareció que era el que más se lo merecía, más que su propia familia. Y muchísimas gracias, es que ricasco.